Hasi, ezin dut nire semearen partiduak ikustera joan, sufritu egiten dudalako. Hasi, nola aktuatu nire semea haserre etortzen denean izan partidu edo entramentu batetik. Barkatu, baina lehenik eta behin argi eta garbi izan behar duzun gauza da. Zuk ez duzula sufritzen, bera gaizki pasatzen ikusten duzulako. Zuk ez duzu sufritzen, bera ondo eta pozik ikusten duzulako. Zu zoriontsu izateren erantzukizuna bere gain uzten duzulako sufritzen duzu. Hau da, seme, zoriontsu naiz, zu zoriontsu bazara. Karga erantzukizuna zurea da. Edo beste modu batera esan da, seme mesedez, izan zoriontsu, ze bestela nik aita bezala ezin dut zoriontsu izan. Hau da, izan zaite zoriontsu, edo bestela zu ni izorratzen duzu nire zoriontasuna. Eta mesedez, hori ez da semea, sanoki maitatzea. Hori, zure maitasuna kondizionatzea da. Hau da, dena emango dizut seme, baina kondizio batzuekin, nik dena ematearen truke, zuk gutxienez bueltan emaidazu zure zoriontasuna. Izan zaitez zoriontsu. Hori ez da ematea, hori ez da maitatzea, hori kondizioekin ematea da. Baina lasai, ez da zure errua, horrela maitatzen irakatsi digute ia denoi, bai? Nork ez du entzun txikitan, aizu, ekarri bueltan bi muixu, bestela ez ditut oparik gehiago ekarriko. Kondizioak jaso dugunari, kondizioak maitasunari, zuk ere eman bueltan egi zerbait. Orduan, eman egin didazu benetan, edo alkilatu egin didazu, edo prestatu egin didazu, zer da egin didazuna. Zerenik boligrafo hau ematen badizut zuri bihotzez, ematen badizut, zuretzako da eta zuk boligrafo hontak disfrutatzen nahi dut eta marrazkiak egitea eta nahi duzuna egitea boligrafo honekin. Ez nago bueltan jasotzeko zai. Beraz, maitasuna nire ustez emateko energia bada eta ez jasotzekoa, bai? Jaso nahi duna beti gure burua, gure egoa da. Edo nik nire familian ere entzuten dut, ez? Joder, Mara, eman bi muixu osagari, bestela ez dizkizu jostailu gehiago ekarriko. Barkatu, Marak eskatu dut niri oparia egiteko, edo nire erabakia izan da berari opari bat egitea. Orduan, zergatik eman behar dit berak zerbait bueltan? Nik ematearen bitartez ja betea sentitzen banaiz, ondo sentitzen banaiz. Eta noski nahiago dudala bueltan zerbait jasotzea, nahiago dut, baina ez daukat kondizionerik, horrek ez du kondizionatuko nik berari oparik egiten jarraitzea edo ez jarraitzea. Ez daukat jaso beharrik, eta gutxiago ez dut jaso nahi bentsat bere beharretik, barrutik ateratzen ez bazaio niri ematea hori. Zeren nik ematean besteei, ni sentitzen naiz betea oparia, nik egiten diot nire buruari. Eta akatsa dago horrela maitatzen erakutsi digutelako txikitan, gero erlazioetan, harremanetan arazoak sortzen zaizkigula eta horrela etortzen dira niretzako, bezero asko esan ez semearekin dudan harremana nahiko hotza daukat edo bikote harremanetan, edo lagun arteko harremanetan. Zer gertatzen zaigu? Faboreak egiten ditugula, edo laguna gonbidatzen ditugula izan afaridara, tragoak hartzera eta bar, baina kondizio batzuekin, gero bereiek ere niri ea laguntzen didaten, gero bereiek niri ere gonbidatzen nauten, ni gonbidatu ditudan bezala afaltzera, ni gonbidatu ditudan bezala tragoak hartzera, nik nola egona izen hor laguntzeko prest, bereiek eskatu didatenean, orain bereiek ere niri lagundu behar didate. Hori egiten dugu, espektatiba batzuk sortzen dizkigu besteenganiko, eskatu ez digutenak, ez digute eskatu ez gonbidatzeko, eta eskatu ditutenean laguntzeko ere bai, zu askea zara baiezkoa edo ezkoa esateko, baina zuk hautatzen duzu baiezkoa esatea, baina gero kondizioak, gero jartzen ditugu espektatibak, eta ez bai dituzte espektatiba horiek betetzen besteek, ez bai date gonbidatzen, edo nik laguntza behar dutenen, ez bai laguntzen, faiatzen duena bera da. Bera da gaiztoa, eta orduan harremanak izorratzen hasten dira. Zergatikan uste nuen horrelakoa zinela, baina huts egin didazu, edo uste nuen horrelako tipo motauntako pertsona zela, baina hasier ikusi dute zetz, huts egiten dit, zuk ikusi, sartuko gara aurrerago gehiago honetan, baina espektatibak zure lagunarenak edo zure bikotarenak zuk sortuak dira zure buruarekin, uste nuen, zure usteak dira, ez dizkizu berak sorrarazti, zuk sortu dituzu, beraz, erabilitzazu mesedez zure burua harreman onak sortzeko eta ez harreman horietan gero beste pertsonarik zui huts egiteko eta harremanak izorratzeko. Zeren beti diot, niretzako bizitza handi bat da gure bizitzaren kalitatea, gure harremanen kalitatearen araberakoa da. Nik benetan kalitatezko harremana ditudala uste dut, bai lagunekin, bai familiarekin, bai nire lankideekin, eta uste dut hori dela benetan garrantzitsuen eta hori dela bizitza handi egiten duena. Harreman onak izatea, osasuntsuak eta benetazko maitasunezkoak.
Zen eta bezero asko galdetzen didazue. Nola hobetu dezaket nire semearekin dudan harremana, nola eman konfidantza gehiago, nola gertuago sentitu, nola hobetu dezaket nire lagunekin dudan harremana, edo nire nagusiarekin, edo nire entrenatzaiekin, edo nire bikote harremana. Lehenik eta behin beti egiten duguna da, kulpa askatu. Hau da, nik persona bat zerbaitaz kulpatzen badut, ja bere biktima bilakatzen naiz. Berak egiten dituen ekintzak, berak esaten dituen gauzek, niri amorru bat sorraraziko didate. Eta orduan ezin dut hor, erlazio sano bat sortu, bai? Beraz, kulpa askatzen dugu eta parkatzen gara papel txuri batean ikusteko, bai? Zergatikan, zuri amorrua sortarazten dizuna da, zuk iraganean egin duzun interpretazioak, hau da, berak modu batera aktuatu du eta zuk ja hori etiketatu duzu, egoista da persona hori, edo buru gogorra da, edo xurra da. Beste persona batek ekintza berdinaren aurrean, horrela eginda, beste interpretazio bat egingo luke. Eta interpretazio beraz zurea da, baina interpretazio desegoki horrek zuri amorrua sortarazten dizu lehen eta orain ere bai, orain kulpatzen duzulako persona hori ja etiketatu duzulako horrelakoa dela eta ja ikusten duzu dena betaurreko horiekin. Orduan, horre guztiak zerbait irakatsi nahi dizu, zen eta nik amorru bat sortarazten badut, nik etiketa negatiboa jartzen badut norbaiti, da nik barruan konflikto bat dudalako gauza horrekin. Nik egoista bezala ikusten badut persona bat, ziur aski askotan behintzat izaten da maitasun propio bat falta zaidelako nire buruari, eta orduan ni nago gauzak ematen, baina behar batetik maitasun propio horik ez dudalako eta beldur naizelako biharko egunean ni igual bakarrik gelditzeko eta orduan ematen dut esfortzu handi batetik eta bueltan jasotzen ez badut, ja persona hori egoista da. Nik eman nion, baina berak niri ez dit eman. Eta orduan bera egoista bezala etiketatzen dut. Edo nik persona bat xurra dela ikusten dut, askotan izaten da konflikto dudalako diruarekin. Eta gauzak erosterako garaian, edo zerbait igual osasuntsua da niretzako, baina beti baloratzen dut gehiago prezioagatik, bai? Seguntatzen balio duan erosiko dut, ez dut erosiko, eta zer dago garrantzitsua zuretzako. Osasuna ala dirua, zer da garrantzitsuena, bai? Orduan, hor ere konflikto bat izango da diruarekin, edo zerbait gonbidatzen diozu persona bati, baina ez diozu benetan ematen, baizik eta geratzen zara zain ea beak bihar noiz gonbidatzen dizun, eta ez bai dizu gonbidatzen orduan esaten duzu, bera persona hori xurra dela, eta ja, errabie bat sortzen ari gara. Orduan, erlazioak hobetzeko, lehenik eta behin, kulpa askatzen dut, bigarren puntua, zer ikasi dut, zer irakatsi dit persona horrek, zergatik beti diot, persona guztiak gure ispilu direla, bai? Eta orduan gure harremanetan ikaragarri daukagu ikasteko beste pertsona gure ispilu delako, gure interpretazioak dira, ez da bere ekintza, orduan zerbait irakatsi nahi digu gutaz. Eta hori ikasten dugunean ja, orduan bai, jarri ditzakegu limitak persona horrekiko, bai? Zergatikan, ni beti diot, iritzi guztiak eta konportamentu guztiak dira errespetagarriak. Nik denak errespetatzen ditut. Iritzi guztiak eta konportamentu guztiak errespetatzen ditut. Baina, kontziente naiz baita ere, iritzi guztiak eta konportamentu guztiak ez dutela errespetu berdina merezi. Bai? Batzuk errespetu gehiago merezi dutela. Orduan, ja askatu dugunean kulpa, erabakitzen dut ze pertsonekin igarro nahi dut nire bizitza denbora. Ze balore dituzen pertsonekin, nola pentsatzen duten pertsonekin, norekin pasatzen dut nire bizitza denbora. Baina ez badugu kulpa askatzen, ez badugu errabi hori lantzen, konturatu zaitez ez garela askeak, bai? Bere biktima gara eta gure limitea jartzerako orduan ezin dugu modu neutral batean ikusi bera eta orduan gure limiteak ere ez dira neutralak, bai? Aldiz, lanketa hau egiten dugunean eta ja kulpa hori, errabi hori eskatzen dugunean eta ikusten duzunean zer irakatsi duzun, askotan eskertzeko gogoa eta dena ateratzen zaio lehen txarra zen pertsona hori. Eta eskertza horretatikan, lasaitasun batetikan limitea jartzen ditut. Orain bai ikusten dut bere jokatzeko era, bere konportatzeko era, zenbat ematen duen, zenbat ez duen ematen, zenbaterainoko den egoista, o zenbaten gainero pentsatzen duen berarengan eta zenbateraino ez. Ja ez naiz bere biktima, lasaitasun batetik ikusten dut dena, datuak, bere konportamentuak, bere esaldiak, zer esaten duen, zer egiten duen, eta hori dena lasaitasun batetik ikusita, erabakitzen dut, nola konportatu nahi dut pertsonarekin, nola erantzun nahi diot, zenbat denbora ikaro nahi dut, bai? Eta orduan harremanaia, zu erabakitzen duzu jarraitzea, harreman horretan, beste modu batera jarraitzea, denbora gehiago iragotzea, denbora gutxiago igarotzea, edota harreman hori moztea, bai? Zeren eta asko galdetzen diazu, nola asmatu, nola aktuatu behar dut nire semearekin? Nik lehenik eta behin argi utzien ditut, ni ez naizela inor zuri esateko zer dagoen ondo egina, zer dagoen gaizki egina, eta zuk nola konportatu edo aktuatu behar duzun. Baina nire ustez,
ondo egina edo gaizki egina, ez da inbeste zer egiten duzunzuk, baizik eta ze kontzientzietatik egiten duzun egiten ari zaren hori. Hau da, zer sentitzen ari zara egiten ari zaren hori eginda, bai? Maitasuna sentitzen ari zara, lasaitasuna sentitzen ari zara, edo beldurra sentitzen duzu, errabia bat eta sufritzen ari zara, bai? Niretzako, lasaitasunan egiten baduzu eta ondo egina dago, errabian edo sufritzuz egiten baduzu, gaizki egina dago. Eta hau berdin hau da, diodana, berdin da, zu semea ikustera joan, edo etxean gelditu. Zu semea ikustera joaten baldin bazara. Ez dizu berak sufriarazten, bai? Zure pentsamenduek sufriarazten dizute. Ziuraski zu arituko zara pentsatzen, ai nire semea ze gaizki jokatzen ari den, zer ridikulo egiten ari den, jo, ze konportamendu txar hartu duen zergatik, nire semea ez da horrelakoa, zer pentsatuko dute besteek. Eta guzti horrek eragiten dizu zure sufrimendua, zure interpretazioak, bai? Zu egon zaitezke partidu berdinari begira pentsatuz. Joder, alduen guztia egiten ari da nire semea, baina oso tenso ikusten dut. Nola transmititu alko nioke nik nire lasaitasuna partidu horretik eta partidu ondorenean? Zuk interpretazio horik izango bazenitu du, erabiliko zenuke zure semea, zuk ikasteko bera lasaitzen eta zuk aita hobe bat izateko, eta lasai egongo zinateke. Beraz, ez da partidura joan edo ez joan. Etxean gelditu zaitezke eta pentsatzen egon, nola joan ote da, gaur ere iskanbila izango ote dugu, aitarekin hasera etorriko ote da. Zu etxean baldin bazaude hori pentsatzen, jari zara etorkizun negatibo bat aurre ikusten, jari zara sufritzen, jari zara urduri jartzen, antxetate puntxure bat sentitzen, eta aldiz, zuk baldin bazaude zure egin beharretan, zure planetan gozatzen, zure lagunekin edo etxeko lanetan ondo eta gustora, zu lasai zaude. Eta beraz, horregatik diot, ez da niretzako garrantzitsua zu partidura joatea, ez joatea, etxean gelditzea, erabakiak ez zaite inbeste inporta. Atzean dagoen kontzientzia bai, zer ari zaren sentitzen bai, zergatikan zure semeak ez du zuk esaten dizun hitzetatik ikasten, baizik eta ikasten duena da zuk transmititzen diozun horretatik. Hitzek, bai, gure teoria esateak, seme, egon lasai, seme, ez eman inbeste garrantzia partiduei, teoriak 107 bakarrikan iristen zaila gure semea arabei, bai? Erabiltzen duzun tonuak 128an impactatzen du, 128ko indarra duke, baina tonu hori dago oso lotua zu ze emozio sentitzen ari zaren momentu horretan. Eta emozioa da, benetan transmititzen zaiona persona bati. Zer transmititzen diozu? Transmititzen diozu zure semeari partidua eta gero lasaitasuna, zu lasai zaudelako, alai zaudelako, edo etxera etortzen denean lasai eta alaiz hartzen duzu zure semea, edo hartzen duzu ja preokupatuta tensio batetik nola etorriko zait gaurkoan, eta partidu ikusten duzunean berdina, partidu mailetan, zer transmititzen duzu? Galduara irabazi alaitasuna, lasaitasuna, edo galdutakoan zuere haserre berak konportamentu txarrak hartu diturako edo zuere sufritzen aritu zarelako. Zer da guk transmititzen ari gana? Ze emozio ari gara gu transmititzen gure seme alabei? Zeren, zure zoriontasunaren jabe zu zara, eta zure semearen zoriontasunaren jabe bera da. Ikusi duzun bezala, segun eta gu zer ari garen pentsatzen, guk sortzen ditugu emozio batzuk edo besteak. Nik modu batera interpretatzen badut nire semearen partidua, nik partidu hori lasai biziko dut, bai, lasai egon naiz. Nik beste modu batera interpretatzen badut partidu berdina, nik sufritu egingo dut. Zoriontasuna edo lasaitasuna edo errabia eta sufrimendua nik sortzen ditut nire pentsamenduen bitartez. Eta horrela erakusten diozu zure semeari ere bai. Aizu, haserre baldin bazaude, ez da nire errua, zure pentsamenduak dira. Eta zuk adatu behar dituzu zure pentsamenduak. Nik ezin dut zure semearen eskua sartu hor buruan eta pentsamendu hori kendu. Eta hori ikasi egiten da, bai? Eta zuk ikasi behar duzu. Eta orduan etortzen denen esanez, joder, eske, haze partidu txarra egin dudan, kaka zaharra, entrenatzaia oso txarra da, edo nire bikoteak edo nire lankideak txarrak dira, barkatu, bestei bota beharren errua, bai, ikasi zure pentsamendu txarro hori guztiek ateratzen. Zeren, seme batek askotan bilatzen duena eta batez ere gazteak dira atentzioa, bai? Ume batek txikitatik behar duena da atentzioa eskatzen du, maitasun bat eskatzen du, bai? Atentzioa azkenean da zure bidi demora berari ematera, bai? Eta boterea dudala ikusten badu, hau da, ikusten badu nik txarkeriaren bitartez, nik nire txarra botata, nire basura botata, nire gurasoak preokupatzeko gai naizela, nire gurasoen zoriontasuna nik kondizionatzeko gai naizela, berari funtzionatu egiten dio, bai, subkontzientearentzat da garaipen bat bezala, zeren eta gaizki nago, baina beste ere gaizki hau helarazi diet edo bota diet eta horrela atentzioa lortu dut. Nik beti diot,
nik honetik baldin bazatoz, maitasunetik baldin bazatoz, seme edo kirolari edo berdintzein nor, nik nire atentzio emango dizut, bai? Esaten behar joder, ez dakit, partiduan etxezik gauzak atera, nola hobetu dezaket, zer ikasi dezaket hemendik, maitasunezko baldin bada, eskatzen ari zaren nire laguntza, nire maitasuna, emango dizut dena. Orain, etortzen bazara kexatik, etortzen bazara beldurretik, etortzen bazara esanez kulpa honena da, edo bestearen ezak zer, ez ditut atentzioa emango. Bai, zergatik hori da bilatzen zabiltzena, zure boterea, zure atentzioa ez ditut emango, eta orduan seme horrek ikusten du baita ere, kexatzeak ez duela deus balio. Biktiman erortzeak egiten duen bakarra dela bere burua sufriraztea eta ingurukoei sufriraztea. Eta hori irakatsi egiten zaio ekintzaren bitartez, bai? Eta honetarako lortu behar duguna da, lehenik eta behin, ez kondizionatzea gure maitasuna inoiz. Hau da, inoiz ez esan zure subkontzientari. Nire semeari den emango diot, baina horrela bera bueltan zoriontsu izan daian. Ez, egingo dut lana, estresatuko naiz, aztuko dut lagunak, aztuko dut nire kirola, nire osasuna, egingo dut ezagizen bat ordu lan, ustuko naiz ni nire semeengatik. Bai? Benetan ez duzu zure semeengatik egiten, bai? Beraiek ez dutelako eskatu, baina zergatik egiten ari zara hori dena? Zen eta zuk hori eginda, zure buruari esaten ari zarena da, ze aita hona izaten ari naizen, nik dena ematen ari naiz. Eta horrek zuri ematen dizuna da, pentsamendu horrek barne satisfazio bat, lasaitasun bat, bai? Sentitzen zara aita hona zarela. Baina hori egiten baduzu, ados, ongi dago, perfecto dago, baina gero ez eskatu bueltan. Ez eskatu, behintzat eskertu idazu, behintzat ez zorintxu zen zaitez, zergatik bueltan eskatzen duena ez da maitasuna. Da zure egoa, zure buruak, nahi duela nire sakrifizio guzti horik egin ditudanez, bueltan ere bai zerbait jasotzeak. Inork ez dizu eskatzen sakrifikatzea, inork ez dizu eskatu. Zuk egiten duzu zu ondo sentitzeko, bai? Eta bestela ez dazu egin. Eta aita bezala nola sentitzen zaren zu zure seme alemangatik ez baduzu deus ematen. Ea zu nola sentitzen zaren zure kirolarekin, zu kirolean ez bazara esfortzatzen zure honena ematera, ez bazara entrenatzera joaten. Ea nola sentitzen zaren, ea nola sentitzen zaren bikote harreman baten edo proiektu baten edo lanean ez baduzu zure parterik honena jartzen, zure uneko honena jartzen. Ea nola sentitzen zaren. Guk orduan eta gehiago eman, orduan eta gehiago sakrifikatu, orduan eta gehiago ahalegin du, gu orduan eta beteagoak sentitzen gara. Eta hori da maitatzea, bai hori da ematea. Gero bueltan jaso nahi izatea hori da zure egoa da. Eta asko esaten didazu, Jaxer, orduan zer hasi banaiz, gutxiago ematen eta orduan gutxiago espero bueltan. Hori zuk erabakiko duzu. Ni gauza bakar esango dizut, benetan ematen baduzu, benetan, orduan eta gehiago eman, orduan eta beteago sentituko zara. Eta orduan eta gutxiago eman, orduan eta utxago, bakarteago sentituko zara. Zeren gauzak emateak oso ondo dago eta asko hitz egiten duzutaz, da asko esaten duzutaz. Nik beti nahi dut, inguruan izan, ematekoak diren jendeak eta ez jasotzekoak direna. Baina esatea, ni naiz hemen dena ematen duena eta bueltan jasotzen ez duena, hori oso egotikoa da. Hori ez da ematea benetan, hori da zure maitasuna alkilatu duzula edo eman duzula zerbait jasotzeko bueltan, bai? Orduan, benetan ematea da, zure erabakia da zenbateraino eman nahi duzun. Bueltan jasotzea kontu egotikoa da. Zen eta bueltan jasotzen ez baduzu, txarra bera bilakatzen duzu. Eta noski nik ere nahiago dudala bueltan zerbait etortzea. Noski nahiago dudala, baina ez dut behar, ez dut kondizioak jartzen. Hau da, nik noski nahiago duela nire seme alabak baldin baditut, nire ingurukoak beraiek zoriontsu ikustea nahiago dut. Zeren nire ere errezago egingo zait, nire zoriontsu egotea, nire arreba zoriontsu baldin bada, nire koinatua zoriontsu baldin bada, nire aita zoriontsu baldin bada, nire ama zoriontsu baldin bada, nire laguna zoriontsu baldin badira, nire ere errezago egingo zait. Noski nik ere nahiago dudala, nik lagunei favoreak egiten badizkiet, nire lagunek ere niri favoreak egiteko edo laguntzeko prest egotea. Noski nahiago dudala. Edo noski nahiago dudala, nire jobari oparitxo bat egiten badiot, bueltan besarkada bat eta bi muixu jasotzea. Noski nahiago dudala, baina ez dut behar, ez dut kondizionatuko nire maitasuna, ez dut utziko nire joba maitatzetik berari ez bazai hori ateratzen, ez dut utziko nire lagunei favorek egitetik berari ez bazai hori ateratzen. Nik erabakiko dut zenbaten eman nahi dudan, hori da benetako maitasuna ematea, ez bueltan jasotzeko zai geratzea. Eta horregatik egingo dizut galdera hau, eta hau da zuk erantzun barzarena, zenbat emateko gaizara? Zure partetik zenbat jartzeko prest zaude, zure seme alabi errespetuzko eta lasaitasunezko heziketa bat eman ahal izateko. Zeren hori da benetako maitasuna ematea eta ez bueltan jasotzeko zai geratzea. Eta horien galdera bat zuretzat, zu zenbat emateko gai zara? Zure partetik zenbat jartzeko prest zaude
zure seme alabei errespetuzko eta lasaitasunezko heziketa bat emateko. Zer eta oso erraza da teoria esatea. Seme, nik tabako erretzen dut, baina zuk ezer, hori txarra da eta. Eta nik alkohol apur bat edaten dut, baina zuk ez edan, hori txarra da eta. Edo nik ez dakit nire emozioa gestionatzen eta horregatik askotan urduritzen naiz eta haserretzen naiz, baina seme, zuk bizi lasai eta jokatu lasai. Eta ez haserretu, gauzak ez diren ateratzen eta zuk ikasi zuk gestionatzen emozio horiek. Zer eta teoria eta oso erraza da, baina zailagoa da esenplu izaten. Zailagoa da nire zoriontasunaren jabe eta responsable ni neu egiten. Zailagoa da ni zoriontsu naiz eta zoriontsu izaten erakutsiko dizut seme esatea. Zailagoa da esenpluaren bidez balorenak transmititzea. Kirola, osasuna, bizitza lasaia, alaia, zeren horre guztiak lanketa bat eskatzen du, lanketa mental eta emozional bat. Eta guztiak, persona guztiak, guraso guztiak ez daude lanketa hori egiteko prest. Eta zure zoriontasunen erresponsable izatea, ez da egoista izatea. Bestela, nola egingo dugu? Ez seme, zu gaizki zaude, orduan nire gaizki nago eta bio gaizki. Ez. Zu gaizki edo ondo, ni ondo egongo naiz. Eta horrela gaizki zaudenean lagundu ahalko zaitut. Eta indartuko gara biok, bai? Eta horrela biok ondo godenean, biok gozatuko dugu. Zure seme alabek bizitza handi bat zer den ezagutuko baitute, emozioak kudeatzen ikasten duten egunean, lasaiago bizitzen, askeagoak sentitzen eta alaiagoak izaten. Eta zuk horretan, zure esenpluaren bidez erakutsi diezaiokezu. Mesedez, utzi zuen seme alaben bizitza aldatu nahi izatetik eta aldatu zuena. Zuen seme alabek, zuen ispilu dira, dena ikasten dute, baina ez esaten diozunagatik, egiten duzunagatik baizik. Hasi zure buruari gehiago begiratzen, hasi zu zeu lantzen, erakutsi ozu bizitza, lasai eta alai bat nola bizitzen den zure esenploren bitartez. Zure seme alabak zu aldatzen zaren egunean aldatuko baitira. Goazen!